Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Arratsaldeon lagunok, zer modu zaudete? Gu ere sasoi betean gaude. Gaur, jolasean arituko gara. Txanek izugarrizko magia bileziak erakutsiko dizkigu denak liluratuta geratuko garenak. Musika ere izango dugu. Aho zabalik utziko gaitu Elbik ere. Eta txirri-mirri eta txiribiton izango ditugu beren biurrikeri eta trastikeri guztiekin. Eta hori gutxi balitz, sorpresa izugarri bat izango omen dugu gaurkoan hori esan didate. Paristik etorri omen zaigu artista handi bat. Artista izugarria. Hemen da, hau da emozioa. Arratsaldeon gizon, zure zen geunde? Voulez-vous danser avec moi? Ez dizut ezer ulertzen. Dansez, vous, mademoiselle. Dansez avec moi. Ze egin nahi duzu barkatu baino. Dansez, voulez-vous danser? Dantza egin, eska dantza egin. Dansez. Bueno, baina ni artista handia zela esan didate, baina honek dantzan ari denean gorila dirudien, Mademoiselle, je suis Acherre. Nik ez dutela frantsesez hitz egiten, Acherre bakarrik ulertu dizut. Bala hemen inor frantsesa hitz egiten duenik. Nork behar du frantsesa doktore menderatzen duen norbait, hemen? Txirri, nik izan ere Paristik etorri da, artista handi bat da, eta ezin dut berakin hitz egin. Ez dakit dantzaria, kantaria, ala pilotaria den. Ala, zeixiar hori berehala argituko dugu, ez da? Frantsesa da nire espezialitatea, izue. Beraz, hori da, txiribitonek ere hala du. Eta galdetuko diot zertara etorri denona, Pardon, dites-moi, s'il vous plaît, qu'est-ce que vous venez faire ici? Danser avec mademoiselle. Argi asko esan du, zurekin dantza egin nahi du. Hori konturatu naiz. Izu, Paristik altzaporroraino etorri baldin bada, ez dakit, kanturen bat, abestiren bat eskintzera etorriko zen, horixe galdetuko diot, Dites-moi, monsieur, est-ce que vous allez nous offrir quelques chansons ici? Oui, c'est magnifique. Sur le pont d'Avignon, Gasteizko Zeledon. Gasteizko Zeledon. Beno, Txirri, esan aldizu zertara etorri den artista handi honek, edo abestera edo pintatzera edo norrekin? Bai, esan du, munduko dantzaririk ospetsuenetako bat dela. Oso ospetsua honenetako bat. Eta bere ikuskizuna, hemen, arrasaten burutzeko, neska polit eta lioin baten laguntza behar duela. Aizue, eta dantza egin nahi badu, dantza egiten utziko diogu, ez da? Bai, ez da? Nik oso gustora egingo nuke dantzan, artista handi honekin. Bai, dantza egingo du. Nik hori da. Ixiar, zu prest bazaude, Ixiar esango diot, dantzariari, zu prest daudela, eta zurekin dantzan hasi daitekela. Monsieur, quand vous voudrez, vous pouvez commencer à danser avec mademoiselle Ixiar Oreja. Ixiarrekin dantza egingo du. Musika mesedez!
Papeles, ziar, nola gizen duzaren? Ezin zaitut betxoetan harrapatu. Ai, ziar, emozionatuta gau, ala, itxasoko foka ematen duzu, Tira, Mirri, lasai, ikestiguk baziria sartu izan nahi, ara nola bukatu duan. Baina nola da posible, nola konturatu zarete Mirri nintzela. Baina, Parisko garzon bat ematen dut, baiala ez. Esalda ondo? Begira, garzon bat akaso bai. Eta frantzese ze ondo egitu da? Hori bai ez. Ire frantzesera zerrien kurrinka baino uler gaitzako hauen motel. Igual zeidak nik izerrekin dantza ginean. Eta ez diat egin. Baina Mirri, hortarak oztokazu gezurretan ibili beharrik. Hala ere, Mirri, gauza bat onartu behar diat. Ideia on bat izan duk, hori bai. Bai? Bai. Zein? Paristik datorren artistaren kontu horrekin, zerbait etorri zaidak burura. Zuri ere bai, Txiribiton, zerbait bururatu zizu? Honi burura endorri, bururik ez dauka eta tripa besteik ez duela. Horixe, tira, Mirri, ez lasaitu adi, ez adi gezkatu, eta dantza eta kanta egin gurekin batera, gure kantua, Paristik natorren artista bat naiz ni. Bai, hoxe, eta ni bitartean lurrupinen bila joango naiz izan ere berari izugarri gustatzen zaio Paristik datorren artista honen kontua. Ikusiko duzu ebarain zer den abestea eta ze polita den neuk prestatutako koreografia. Tira ba! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita duk ere, danborra nik jotzen dut. Bron, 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 bron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita duk ere, biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, turuta nik jotzen dut. Eskerrik asko! Ai, iziar. Eskerrak nire bila abestia entzuteko garaiz etorri zaren, zea abesti polita, ez da? Arrazoi duzu, oso ederra da. Gainera, gure lagunek ze ondo egiten duten, koreografia eta guzti. Koreografia. Mirrek Arantza koreografari eskatu zion, koreografia berak prestatzen utzi ziezaion. Eta utzi bazion utzi, haze dantzak egin dituen Txiribiton eta nirekin. Ja, batez ere Txiribiton lirainak, ez da? Ederra eta piztia ziruditen. Hori da alferrikako gezurrak sortzeko abilezia. Ba, nik banekien Mirri gezurtero samarra zela, baina Paristik datorrela esatea ere hori zinestezina da, Ba, ni iaia engainatu nau, Nik Parisen artista ugari ezagutzen ditut eta ez dute olako celebrekeriarik egiten. Han ikasi nuenik trompeta jotzen.
Hori oso ongi dago, Lurrupin. Baina, hain urrutira joan barraldago artista ona izateko. Ez, noski, Euskal Herrian ere artista ugari daukagu. Euskal Herrik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut. Euskal Herrik natorren artista bat naiz ni. Ahots hori ezaguna egiten zain niri, Nik ere ondo baino hobeto ezagutzen dut. Lester. Arratsaldeon. Katxondeo! Ez dut esan. Normal, beraiek ez dakitelako. Aizue. Lesterrek katxondeoa esaten duenean, zuek ere katxondeoa esan behar duzue. Ados? Berriz hasiko gea. Ez da, Lester? All right. Hasi ba, 2 eta 3. Katxondeo! Oso Lester, ze pozik nago. oso kozik ikusten zaitut. Jakina badakizu, uda, oporrak. Ai. Oraindik asko falta dira. Asko? Ai. Ez pentsa, Lester, uda, laister etorriko da. Ez. Etorriko da uda, eta sasoian jarri behar dugu. Tontakeria galantak. Beita, ona gentozela, eta arnaz estuka ikusi zaitut. Ai. Bai, gira da. Bai, berandu zelakoan, korrika hasi, eta mingaian kanpoan ikusi diot. Ai, gezurra. Egia. Gezurra. Lester, egia. Gakarrik koldarrek egiten dute korrika. Beitu, korrika egitea osasungarria da. Osasungarria? Bai. Izerritak eta nekea egonda hori ez da osasungarria. Nola ez, zer da osasungarria? Etxeko sofa etzanda egotea da. Katxondeoa! Baina, zuek inoiz ikusi alduzue Lester baina pertsona alferragorik? Bai, beitu. Lester, zu, kirola zure gustuko duzu? Zu gaino gehiago. Igeri egitea atsegin duzu? Zu gaino gehiago. Futbolean jolastea atsegin duzu? Zu gaino gehiago. Inozoa zea? Zu gaino gehiago. Katxondua! Otxikakea. Zuek, uste duzue Lesterrek kirola egin behar duela? Bai ala ez? Ez. Bai ala ez? Ez. Gure lagunen aholkua egin behar duzu. Ai. Eta begira, ze sabela hori da, tripa. Hau tripa. Eta zu eldi. Ei, ni oso nago, Ai. Nik egunero kirola egiten dut. Beretan. Beitu, ni korrika egiten dut egunero. Bai. 20 minutu. 20 minutu. Egunero. Nik egiten dute gai. Bai? Bai. Zuk korrika egiten duzu? Bai. Zenbat denbora? 25 ordu. 25 ordu? Egunero. 25 ordu egunero zuk korrika egiten? Gai jauna. Hori ezinezkoa da. Zega. Egunak bakarrik 24 ordu dituelako. Gaizea. Gaina ni ordu egite gaino lehenago jekitzen naiz. Katxondeoa! Lester, ziur zuk korrika 1000 metro ere ez dituzula egiten. Ai, nik egiten dut. Egiten duzu? Bai, nik egiten dut, gai. Ziztu gizian gainera. Bai? Zenbat denbora egituzu? Zenbat denbora egiten duzu 1000 metro? Zega denbora. Bai.
Txokizka bat. Minutu bat. Minutu batean? Minutu batean. 1000 metro minutu batean? Minutu batean 1000 metro. Hori ezinezkoa da. Egia. Gezurra. Egia. Gezurra. Egia. Gezurra! Ze munduko 1000 metroko errekora 3 minututan dagoelako. Baina nik gire txur bat ezagutzen den eta katxondeoa. Hala ere, begira. Badakizu zer egingo dugu gaur? Zer? Kirola egingo dugu. Nun? Hemen, Noiz? oraintxe bertan, Geretan? bai. Begira, gaur egingo dugu aerobik. Aero zer? Aerobik. Aerozuk? Aerobik. Aero nondik? Aerobik. Zuek badakizue zer den aerobik? Begira, aerobik da, nola esan, gimnasiaren eta dantzaren arteko nahasketa bat. Nasketa? Atoz nerekin, erakutsiko dizut nola egingo dugun gaur aerobik. Aerobik. Eseri hemen, Hori da. Katxondeoa. oson, begira. Zu hemen lasai, Eta oraintxe bertan musika pixka bat jarriko dugu eta ikusiko duzu. Musika mesedez, aerobik! katxondeo. Kaixo, Potolo. Katxo. Lehenengo, beroketa lanak egingo ditugu. Beroketa lana. Beroketa da nahi. Hartu arnasa. Bota. Gota. Hori da, Besoak gora. Besa gora. abesa gora. Bat, bi, Osondo, hiru. Hiru. egiten duzu Eta lehter, eta? Gai. Bat. Bi, Bi. hiru. Hiru. Egiten duzu, eta? Orainakak. Hankak. Aianka barkatu, zi. Bat, Bat. bi, Bi. hiru. Hiru. Eta bat, Herri. Bai, Bat. bi, Bi. hiru. Hiru. osondo, Lester, egiten duzu ez da? Bat. Egiten duzu ez da? Bi. Egiten duzu ez da? Bi. Zer? Lesterrek ez duela ezer egin? Benetan? Txon. Entzun diezu? Bai, nik egin dut. Benetan? Txon bizkat. Begiratuko dugu? Izerditan blai. Hori da. Txoin bizka bat, begiratuko dugu, bazpa ere, zer dauka hemen? Ezerdia. Begiri da. Nahi duzu berriz? Musika jarraitzeko mesedez. Hori da. Gerriz. Haupa, txapeldun. Hori da. Bat, bi, hiru eta gora. Hola. Bat, bi, hiru eta bera. Hankaigo, hanka jaitsi. Egin du. Gorputza aurrera. Horrela. Gorputza atzera. Atzera. Horrela. Atzera. Horrela. Ai. Horrela. Ai. Geldi. Atzera. Geldi. Horrela. Ai. Atzera. Mesedez, geldi. Horrela. Geldi. Atzera. Lester. Zer erori zaizu. Erori ez, nere bizkarra. Zure gizkarra ere zaizula. Ez de montre, apurtu dudala. Gizkarra. Jakina lasai. Gesteo bat erosiko dizut. Nola beste bat eta horrela zer egingo dut? Horrela. Atzera. Mesedez, zer egingo dut horrela? Geritxiko gila. Guazen, nik ez dut inoiz berriz kirola egingo. Ni bai. Horrela. Atzera. Gargi. Hiru. Guazen rotera, agur. Katxondeoa. Guazen, Lester, guazen. Horrela. Atzera. Ai. Txiribiton, ikuste alduzu? Bai, ikuste duzu, Txiribiton? Konzentrazio eta bilezia kontua besterik ez da. Oso erreza da. Tira, hartu eta saiatu saskiratzen. Tira. Nola ez? Tira, zeinen alperra zaren batzutan, Txiribiton, Beno, eta gaurko jolaskideak aurkeztea nahi alduzu? Ba, hemen txedira, datu zela jolaskideak, hemen txedira eta txalo bat ezarditzagu! Atxalon, zumuz!
aurkezpen lanak. Ia, izenak. Kristina eta Silvana. Eta nondik zatozte bikote? Bergaratik. Bergaratik. Aizu, Kristina, ikusi alduzu txiribitonen saskibaloreako gogoa. Oso alperra dago. Zuk uste jolasten utzi beharko geniokela? Ez dakit merezi duen, ez da? Ja, merituak egiten ditu, utziko dugu, bestela batez, bale? Oso ondo, batxalo handi bat nahi du bikoten entzat. Beno, eta hemen daukogun mutil elegante hau nor dugu? Inigo. Inigo, eta bere ondokoa? Monse. Ta nondik etorri zarete? Bergaratik. Bergaratik. Zuk saskibaloian bat egite alduzu? Bueno. Ta zenbat saskiratuko dituzuela uste duzu? Ez dakit. Igual bat. Edo gehiago, ez da? Bai. Bueno, batxalo handi bat nahi dut hauentzako, Zenbat saskiratuko dituzten galdetu dut, eta ez dakit txiribitonek bate saskiratu beharko duen. Txiriton? Txiribiton? Ze abili hemen, Epa, kaixo. Aio, Akatu baina honek ez duemen egon behar, Saskibaloi kantxa batean. Txiribiton, saskibaloia Amerikarrek asmatu zeaten, eta aixago modlatzen aiz bestelako kirol modalitateetan. Esaldagia. Ze kiroletan? Ba, orain izin dizuet esan, lehen da bizi ongi prestatu behar dugu. Baina gaur, hemen, Eusko Labela duen kirol baten erakustaldia ingo dizuegu, bai hori ze, Aizkoran? Bai, edornona katzako mukoa, aizkorarekin ez. Arri aia sotzen, ez matematik askoan emateko, honen eskutan ez dago arri usteik, Zer? Arraunean, ez balia jaten hasiko intzake itxasuan, Guazen figura, esango diat, guazen bizko, ikusiko du zuen olagok, kirola gerpena, izugarria izango da. Ai, mirrita txiribiton zerra raien gaute orain honetan. Dena den, txiribitonekin, o txiribiton gabe, guk jolasean egin behar dugu, guazen jolasera. Arri, txiribitonik gabe, akaso, baina ni gabe ez da jolas hasiko, ez da? Bueno, ba, zurekin ingo dugu orduan. Aurrera. Aurrera ba jolasa, guazen. Tira, Kristina, hartu badeia. Nahi duzuenean, ekin. Zuen animoak nahi ditute? Giratu da. Animoa, Kris. I aurrera. Iepa. Epa. Lehenengoa, kanporatua. Bigarrena ere, kanporatua. Oso, ondo, Kristina. Lehenengo bikoteak, lehenengo baloia saskiratua. Ja, Silvana. Aupa, Silvana. Agindari omen dugu, Silvana, ez dakit. Aupa, Silvana, bigarrena barra. Agindari bezain saskibaloi jokalari hona dela azaldu digu emakumearen. Bi sartu dituzte, eta txala handi bat beraien zak. Osondo. Abikoteak bi sartu baditu, bebikoteak zenbat sartuko dituen ikusteko garaia da. Presta altzadete, Imanol eta Montxe? Bai? Ba, aurrera. Aupa, Imanol. Epa! Osondo. Hori da indarra hori. Ia, hor, karretilaren ondoan. Ia, Montxe. Iepa, kanpora. Estiloa behintzat ikaina du Montxek, Oso ondo. Ia sartu zen. Lasai, poliki. Oso ondo. Anima, Manol. Apa. Erte izateta. Apa, Montxe. Iepa. Gertu zen hori, Barrura. Epa. Ia. Apa, Montxe. Epa. Osangi batxala handi bat hauentzat ere, ez baita inarroza, Saiatu nahi duzu? Ia. Ia. Lan edarra jarri diot, eskuak dena gokuko eta. Begira, oso zaila da. Horentxe gaude, bai, zatozten nirekin lagunak. Oso ongi jardun zarete, ez da bat ere erraza lan hau. Merezi duzu zuek, txalo honetaz aparte beste zeozer ere, eta horren bila joan da lurrupin, datorrela lurrupin, oroigarri eta diplomekin, eta txalo handi bat nahi du Silvanaren zat, Kristinaren zat, Imanolen zat, eta Monxeren zat. Opa, Monxe. Aurrera, begira, eta nire hemen lekutxo bat. Lagunak eskarrik asko etorri zaretelako, eta nahi dezuten arte, bale? Bueno, ongi segi, aio!
Ederki jardun dira hauek, Lurrupin? Saskibaloian, hau da, baloiarekin duten trebezia. Iaia profesionala dira. Esango nukenik saskibaloian ez ezik ere, futbolean, waterpoloan ederki arituko direla hauek, Waterpoloan esan duzu Isiar? Bai. Izen hori ez da aipatu ere ez, Zer gaiti? Ez da ezer. Tira, konta eguzu. Bale, kontatuko dizut, baina barrerik ez egin, Ez dut egingo. Tira, waterpoloko talde batean sartu nintzen, eta jolastu nuen lehenengo partidua irabazi egin genuen. Ba, baina hori osongi dago, zorion, na? Bai, baina... Baina zer? Baina ni aukeratu ninduten txapeldunen kopa podiumaren gainean hartzeko. Unkigarria izango zen une hori, Bai, oso unkigarria. Mundu guztiak negar eta negar egiten zuen. Negar? Bai, negar, barrez lehertzen zeudelako. Nire bainu jantziak horrelako zulo handia zeukan ipurdian, horrelako zulo txarra. Isiar esan didazuetzen nola barrerik egingo. Lurrupin, eske, hain gauza xelebreak gertatzen zaizkitzu? Tira, gertakizun hark kirolaren mundutik aldendu ninduen. Eta orain nahiago ditut beste jarduera batzuk, antzerkia, musika, magia... Magia esan duzu? Noski? Magia goko duzula? Bai. Zatoz nerekin. Eta garbitu belarriak ireki begiak. Magia ikustera goaz? Zatoz, kuskuz. Kaixo, arratzaldeon! Zer moduz? Hoi da, beno lagunak. Gaur, egun berezia daukagu. Zergatik? Zeren eta gaur, lagun berezi bat ekarri dut. Zue esautzeko. Esautu nahi aldezute? Bueno, gauzatxo bat esan bar dute. Horrelako lagunak, zuen etxetan, seguraski bai egongo diala. Nork ez dauka panpinik? Hoi da, gaurko jokua panpin batekin ningo dugu. Baina, sehatzago izateko, xuge panpin bat da. Bai, eta sehatzago izateko, berizena, xua da. Xua gaixua. Ze urduri dago. Lehendabiziko aldiz dala, holtza baten gaineateatzen dala. Eta eskatu dit, pitxin bat aurreratzeko jokua. Aurreratuko diogu? Bueno, lehenik eta behin, karta bat aukeratu bar dugu. Beraz, gauza rexa. Zeingo dugu? Beitu, behatza goitikan bera pasa, eta zuek nahiko esango zuten nahi duzunean. Ados? Aurrera, 1, 2, eta... Hortxe? Beitu, karta hoi aukeratu zute. Ikusten da? Ikusten da? Bueno, neuk ikustea, bostaxola, Neuk ikustea bostaxola. Zer dako gomen? Hiru bat, bere balioa, bere kopurua, hirukoa da. Eta saia, bihotza. Hiruko bihotza. Ondo gogoratu lagunak. Hiruko bihotza, barajaren erdin sartuko dugu. Itxi, barajartu, kaxan sartu, eta hemendikan aurrera, geure artista berriaren txanda eritxi da. Beraz, adie, xua, prest, ojontxo, izerditan dago, eta betxo, panpina dala, eta izerditan do, betxo, hartuko du kutsata, xua, hor daukazu, bai, prestakuntza, bai, animatzia, eskatzen du mesedez, denok animatu bar dioula, beraz, 1, 2, 3, eta denok, ozen, xua, prest, adi, 1, 2, eta 3, denok, xua, txo, xua, ez da gaula arratxalde osoa, zer gertatzen da? Dena prest da hola? Dena prest? Barkatu, goiko tapakendu bar nio, no? Oain bai, bega, 1, 2, 3, xua, haide! Xua, Jan Andreok, xua, panpina zuekin! Oso ondo, xua, oso ondo! Beitu zen laguna etorri dago ikustea, bai. Bueno,
behintzak karta bat hartu du. Adi, itxo pixat, xua, utzi, xua, karta mesedez, utzi karta! Jo, oain bai. Bueno, esan duen bezala karta asko daude. Baino, ze kopurua zan? 3. Eta saia, bihotza. 3ko bihotza. Xua, pozik, bai. Eta zuek, 3ko bihotza. 3ko bihotza, launok. Gure xua panpina asmatu du. Txalo goxo bat. Jasotazu txaloa, mesedez. Jaso itzazu. Eskerrik asko, xua. Eskerrik asko. Bueno, lagunak, agur xua. Bai. Ikusi aldezute, nola panpinekin ondo portatzen malin bagea? Ikusiko zute ze gauza bitxiak egitu zuzte. Xua, itxoin. Xua? Berriro? Txo bixat. Xua, ze gertatzen da? Bai, bitu, txundituta dago. Ze? Bai. Ai, barkatu laguna, xua. Arrazoia dauka xuak. Ze gertatzen da? Xuak, hemen egotia, aitzaki bat besterik ez da izan. Bai, xua, bai, botako, lasai. Xuak, mezu bat dauka zuentzako. Entzuna aldozute. Bai, mezu oso garrantzitsu itxoin. Xua, geldik mesedez, Mesua erakurri bardet eta, jontxo, urduri dagoera bat. Bueno, esan bar dut, mesua oso, xua, hau diaskuria, baina, geldik, lasa, irakurri. Bueno, aurrera, kajoko bestela, adio. Adi, belarriak zorroztu. Bai. Aurtxo maitia. Jakin ezazue, hostailu guztiek bihot txiki bat dugula. Gurekin jolasterakoan gerturatu zuen belarria. Eta orduan entzungo duzue. Damba. Baina, oi tristura. Badira, iluntasunen biziren jostailuak. Iskin batian aztutakoak. Kajoietan edo armailuetan gordetakoak. Ondatuak, bai. Jostailu horien bihotzak ezin da entzun. Jolasa eta barrea behar dute. Haurtsuen, alegia, zuen laguntza behar dute. Oi bai, zuen imaginaziorik gabe, simeldu egiten dira. Itzali. Eta euren bihotzak betirako isiltzen dira. Bilatu zuen jostailuak, horiek, ahaztutakoak, ondatuak, eta emaia zuen berriro bizia. Ados? Etxo, bakiz egin dezakezuten? Hartu eta opari, eskini, ez utzi bakarri, jolastu, imaginatu, mundu berri bat haiekin. Eta orduan, hurbildu poliki zuen belarria, eta gure bihotz xamurraren taupadak entzungo dituzute. Tum-tum. Sinatuta, munduko panpin guztiak. Txo, ez, txaloak niretzako, mesedez, txaloak xuarentzako. Eta munduko panpin guztientzako, hoi da. Adi, xua, hei, xua, xua, aldin du, xua, ez dute zer konprenitzen, urduri bai, baina posik zeon, eta gainea ilusio handia egite zion, saioa agurtzea, eta ez dakit nola, baina ospain du. Sikiera, jakingo ganu zen norabide hartu duen, zuek ikusi aldezute. Ez, eskubi hartuko zuen, ez, edo ezkerra, ze gertatzen da? Non, hei! Non, eskubian, edo eskerrian. Non dago, non! Hemen, barrun dago, bai! Adi, txo. Xua gaixua, ez dago. Barrun dago, guazen denot deitzea. Xua. Ez dago gure xua maitia. Non dago xua? Atzian? Non? Hemen dago? Adi, engainatuko dugu bitu. Xua.
neure Pampin, gaixua, nere Pampin, kutxunena. Xua, musutxuen. Pozik, ikusi alditu zenbat aurre ditugu hementxe. Pilo bat etorri zaigu ikustea, bai? Pozik beraz, denok mezua entzun dute, bai? Zer gertatzen da? Jo nahi dezu lagurtu? Oso ondo, joan barko gera lagunok, siesta garaia iritsi da. Esan agur, agur, esan agur, maitia. Ze, baina lotan geldituko zara. Txo, magalean hartuko zaitut, eta oain bai. Bueno lagunak, Pampin guztiak, zaindu mesedez ados, eta oain banoa, zer eta xua gaixoa, lo gelditu da. Bueno lagunak, xua! Bueno, agur, eta hurrengo arte. Agur. Jaunak eta Andreak! Neska mutilak! Entzun zezue! Belarria garbitu, bizkortu! Entzungarria daukazue eta entzuteko! Aixue! Aurten, urteko... Aurten ez, favorioz, aurten. Gaur urteko pilota partidarik garrantzitsuen jokatuko da hementxe zuen begien aurrean, horize! Bi pilotari buruz buru elkarren kontra leia bizietako gorrean. Bata, txapeldun handia izango da. Beste aldiz, bigarren edo hirugarren kategoriako txapuzero arroputza hoize. Adi denok, belarriak erne, berialako batean jakingo duzu eta nortzu diren bi pelotari hoie. Aizkiriak, ea ondo entzun dudan. Gaur arrasaten pilota partida izugarria ospetzeko hemen da? Bai. Uharkapeko frontoian izango da, noski orduan? Ez. Ez da ba hemen antzokian izango? Bai. Hemen? Antzokian? Amaia antzokian. Jaun Andreok, arrasateko Amaia antzokian, pilota partida mundiala izango da! Eta dirudienez, alde batetik txapeldun handi bat pilotan. Adibidez, Eugi, Beloki, Barriola, oietakoren bat. Estu gizenten ditu, Babolio. Txiribitonen gatikari nindua! Txiribiton bigarrena! Ulertzen dut, beraz, txapelduna txiribiton baldin bada, beste hirugarren mailako kaiku arroputz hori, hau izango da, Birri! Zan izuetunek ez du lexenten ditzen, Babolio, igatik ari ninduan! Hirugarren kategoriako txapuzero arroputz hori, txirri. Ni izango nahi... Baina, ni txiribitonen kontra buruz buru? Hoxe. Baina horretzeko kinongo arazorik? Baina, izugarri herri zire baziko dira, tira, noiz hasiko gara? Lasai, prestaketak egin behar dira, beroketak, txiribiton bigarrenak entzun behar ditik bere botileroaren kontseiluak, aholkuak, eta gainera, frontoia ekarri behar diago. Beraz, lasai, patxaran, Esan, nik ere nire beroketa ariketak egitea komeni zait. Eta gainera gauza bat egingo dut, gogokoen dudan beroketa egingo dut. Kantuz, abestuz egingo dut. Horrek jartzen hauni puntxuan. Erkin, Ze kantu egingo dudan? Zera txiribiton, pilota kontuak ditugula medio, pilotaren kantu egingo dugu. Konforme, eokin, txiribiton, botileroak agintzen dik, pilota kantuan, txirriekin batera bestea, Nik xere ingo duan? Mirik xere egiten du beti, bizitzan, xuxen du. Ea, mixper,
alditzak emandik. Atorrente, ospa. Pilotaren abestia! Musika! Pauso motzean lasterka botegin eta sakea, ezker pareta zazpi kuadroan edo pasa egitea. Pilota jokoa, irabasita galtzekoa. Azken tantora norlenago erronka bizia hor dago. Pilotako gotik astinduz, orain narrotuz, orain bilduz. Aurkakoa mendean hartu kale egitera behartu. Frontoian badago xerata hori bulla eta xalaparta. Artekari eta zaletuak, txaloak eta apustuak. Galtzeak estioak jorik ez dugu xertan lotxaturi. Animo buru hori altxa izango data errebantxa. Pauso motzean lasterka botegin eta sakea, ezker pareta zazpi kuadroan edo pasa egitea. Pilota jokoa, irabasita galtzekoa. Azken tantora norlenago erronka bizia hor dago. Pilotako gotik astinduz, orain narrotuz, orain bilduz. Aurkakoa mendean hartu kale egitera behartu. Frontoian badago xerata hori bulla eta xalaparta. Artekari eta zaletuak, txaloak eta apustuak. Galtzeak estioak jorik ez dugu xertan lotxaturi. Animo buru hori altxa izango data errebantxa. Pauso motzean lasterka botegin eta sakea, ezker pareta zazpi kuadroan edo pasa egitea. Aizue, orain bai nagola sasoi bete. Baina, gauzatxo bat falta zeidak. Gauzatxo bat bakarrik. Gauzatxo bat, 200.006 gauza falta zeizkikiri, txiribiton bigarren handiari eta bere botelleroari irabazi alizateko. Hori ikusteko zagok, Ikusteko zagok. Amai, ikusok, bere alaxe ikusiko dugu txiribiton, guazen bere alako batean, prestakutzakin behar baititu. Ni ere banoa, nire lagun bati aholku eskatu behar dioteta. Gero arte. Kaixo, Orbi. Kaixo, Txirri. Zure bilan ator. Mesedez laguntza. Ez terren bilan abil eta ez dakit nun sartu den. Ze, gordek eta jolasten alizanete, ala? Ez pentsa. Ila garbitu nahi diot, eta txampua ikusi bezain pronto, izkutatu eginda. Ara, aztu hil eta txampu kontuak, proposatu behar dizut gauza askozaz ere serioago bat. Bai, barkatu, baina Lesterrek hile garbik eta sakona behar du. Begira, ezin dugu hile garbik eta hile apainketa bezalako txorakeri bategatik denbora galdu. Entzun, erronka garrantzitsu bati aurre egin behar diogu, Elbi. Bai? Zer ronka da? Pilota partida mundiala! Eta nortzuk jokatuko dute? Gubiok! Gubiok? Bai! Ez. Lester! Entzun, ezin dugu denbora galdu. Pilota partida gaur bertan izango bat, ezin dugu denbora galdu. Bakartu, baina nien naiz pilotaria orduan ez du jokatuko? Baina, zuk ez duzu pilota jolastu behar. Zu nire laguntzaile izango zera. Ni laguntzaile? Bai! Ni zure laguna naiz eta kitxo, Elbi, nik botilleroa behar dut eta zu izango zera botilleroa? Botilleroa? Asko jota txampu botiarekin kokotekoa emango bizut. Eta kitxo. Lasai, gizona, ez nola jarri. Entzun ondo, begira. Txiribitonek eta nik gaur frontoian buruz buru partidu bat jolastu beharra dugu. Berak mirri hartu du botillero. Eta nik orduan... Pentsatu duzu, ni izango naizela zure botilleroa, ez da? Bai! Eta aiza garaituko dugu gainera. 22 eta uz. Wow! Baiz, ni ez naiz zure botilleroa izango.
Nola? Hori baino gauza garrantzitsuagoak dauzkat egiteko. Baina, ze gauza izan daiteke garrantzitsuagoa Txiribiton eta nire arteko pilota partida baino? Ba, Lesterri ilea garbitzea. Takillo. Badengoen, badi. Etzea liberatuko Lester. Alde mendik. Gizon honek, burua Himalaiako aitza baino gogorragoa du. Ez daukat hemen ze eginik. Txinma luze horiek moztuko dizkizut ez badiozu bere ala garbitzen. Horretarako aurkitu egin beharko nauzu. Katxondeoa! Lester, pelukero txoropito honen eskutan uste zaitut. Ze, ez aldire etorri mi horrita Txiribiton? Ez, Txiribiton gizajoa. Niri honelako erronka botatzea ere. Alperrik dabil. Ez daki horrek nonbait, ni ezker gantxoaren errege izendatu nautela aspaldian. Horre biliko dira biak, beroketak egiten izerdia botatzen. Ai, kaikua lehenak. Ara, mirri botileroa. Bai, nahiko alan izango duki gaur toallarekin ire lagun Txiribiton balekume horren izerdi guztiak lehortzeko. Izak, mirri, hau ikusten eninduan, markagailuan ondo jarri duzuen ere izena, Txirri, eta gero Txiribiton bigarrena zergatik. Zergatik, hori zergatik pilota kontutez, ba? Zergatik izango da babolio. Txapeldun guztiak bigarrena direlako, Retegi bigarrena, Goñi bigarrena, Mirri bigarrena. Aitzak. Hori ez duk egia. Hortzeudek, Beloki, Eugi, Barriola, lehenengoak. Atano, hirugarrena. Igual duk, irabazteko nahi duk, bigarrena izatea, baita zazpigarrena izatea, igual duk. Ondo zeo. Tira, noiz hasiko atxuk? Hasikoaren? Bai. Jaunak! Eta, lehen da bizi saria. Saria ekarri duzue. Saria. Hau izango da, kopa hau izango da bera saria. Saria, hoxe. Badakizu ezen izango den saria? Kopa hori, galtzaileak goxokiz bete beharko du, ertzeraino, goiko ertzeraino, irabazlearentzako. Primeran, horrek ezen nahi du, Mirrita Txiribiton bigarrenari esker, hemen gauden deno gero, gozokia jango ditugula hau bukatzean. Primeran. Tira, nundago ba nire arerioa, Biztor! Orain, jaunak eta Andreak, eskabutilak, itxuak horrek eta beste guztiak, zuekin, pilotaririk mardulena, morroskoena, potoloena, indartzuena, Aramasoko txekorra, Txiribiton bigarrena! Tira! Ta, hasiko algara edo, zer? Aurrenik, oinarriak sendo, jarri behar diago, Oinarriak ondo zego, kogeita dira jokatuko diogu, noski? Hoize, gu profesionalak gaituk, gaituk amotorrak, Amotorrak izateko dena, automobilak, Profesional, hogeita bira. Eta sakea norkeekin erabaki beharko dugu ere? Sakea. Garbi erabaki berdea. Txirri, Bizkor, erabaki. Epentsa, numero batetik 10. Zazpia. Pena. Zazpia, guan ba. Txibiton, sakea guretzat. Bizkor, anea? Egi esan batek atera, la besteak atera, nik bosta jo. Jola, nik esan dizuen dire ezker gantxoa, bezala nik ez dagoela munduan. Horrekin ere hasiko dut. Sakea, guretzat, Txiribiton. Kontuan hartu, sake motxa eta bizi-bizia, bizi-bizia. Bai, prest. Erki Txiribitonek bat eta Txirrik, pero patatero. Abre yo, sakea. Mesedez. Aizu, oso arraroa izan da hori. Pilotak egundoko errebuelta egin duta, Ia, bost axola. Tira, Txibiton.
Kale egin du txiribitonek tantoa niretzat! Prest, baniak! Zer da hau, mirrita txiribiton? Zer da zer? Onoko hau? Kikori ere berdura guztiekin gertatzen duk, bixarra gertatzen eskio. Bixarra? Pilotari bixar bat antezaiok. Bixar gogorra tera zaiok, ba? Tia, Baizpere, nik ekarritako pilota batekin egingo dugu jokuan. Ja purrustak hasi da, nola galtzen ari den, ja purrustak hasi da, Idea, Lasoi txiribiton, pentsatuko dira xerba, lasai, Baina ere mero. Ladies and gentlemen, monsieur, madame, mademoiselle, eta... Mirri, pitokeriak utzi eta markagailuan jartzak nire tantua. Baizpere, Zerri pentsatu behar dut. To, txibiton. Benetako pilota. Zerri pentsatu behar dut. Esto, txirri, demora, Denbora zertako. Txiribitonekin berdik bere botilero barekin, hausnarketa txiki bat. Aholkuak baki. Ordu honean. Listo, pentsatu diagu eta txuiton, denok prest. Ega bada, nahi duzuenean. Prest. Ega ba, segia, bat. Banua, ha. Eskuzotea beharrain eman. Bano berri. Baina, frontizalen hor zegoen. Txiri, bat. Zer gertatu da, frontizalen anuntzago zegoen ta. Hori batzutan gertatzen duke, bakik nolako aixa da bilen, ekaitzate dagoen, eta moitu iten da, usak, moitu iten da. Arrasateko partean gaina aixa hundia baita gozta, Txirri? Tira, atzera. Txiribitonen, sa, kontu bat. Badakizue denok, pilotak txapan jotzen badu, zer datzen da? Xarra, Tira, hori aspaldiko zera, neurria duk, tira. Baspare. To, txibiton. Zer? Txirriren txarra. Baina... Txapa jodik. Txapa? Zare gainetik botaliat eta txapa? Txapa denok entzun duguen, Antzoki osoak entzun di txapa da jo duen. Entzun alduzue? Entzun duzue, txapa? Tira. Txirri, gauza bat esan behar diat, oso garrantzitsua. Jakin behar da irabazten, baina galtzen ere jakin behar da, Xusto duzue, Eberkin, txiriton, kontuz txaparekin, txirri, kontuz txaparekin. Prest. To. Bai, prest. Txapa jo du eta pilota nik du. Txiribitonek lau eta txiribitonek... Zer birri? Ba, txapan jodik, Txapan jo du, Bai, txiribitonek lau. Eta ire txapa horiek zertako dituk ba? Hauek, arrasateko musikaleko orkestaren zaioa nola dagoen, pixko bat ari nauken zaiatzen, eta behatza rapatu dit. Eta txapa horiek nire txapa horren zarata beraz zidaten, ez da? Mirri eta txiribiton, pilotaren arauetako zera legerik sakratuena ondatu duzu. Euskaldunok ez dugu sekula santan tramparik egiten. Beraz, nik irabazitut gaurko partida. Mirrita txilton, zatozte ona. Kopa garbitzea, pixka. Kopa garbitzera. Okerrezpanago, gaurko saria, kopa hau leporaino gozokiz bete hauen, ez da? Goraino? Goraino, leporaino gozokiz betea. Hala esan dute, ez da?
Gaur ezinezko, hobeto biharko uste, gaur ezinezko izango duk, Gaurko behar du izan, Mirrita Txiribiton. Ezinezkoa da. Arrasateko goxoki den da guztiak itxita zaudek. Bai. Bai, nagusi guztiak telebistari begira altaporru ikusten. Bai, begira, Mirrita Txiribiton, improvisa ezaztu betira, improvisatu. Eta txirri garaile aizue. Zorionak, txirri, partidu zaila irabazi duzu. Mila esker izi harta lurrupin, mila esker. Banikien ikazkenean irabaziko nuela. Naiz oso fine ibili, baina hala ere bikaiku hoiekin. Hala ere, saririk gabe ikusten zaitut. Ez, Mirrita Txiribiton joan dira sariaren bila. Zaudete lasai, horrein etorriko dirata. Ea, Mirrita Txiribiton, nahiko improvisatu alduzu, Hala! Hortxe daukak, ire saria. Baina ez diagu, hau esan, hau gozokiz leporaino bete, Ertzeraino goxokiz betetako kopa esan duk, ezta? Baina... Hori duk, Neandertal garaiko dinosaurien arrautze zeindako goxokia. Baina hau gozoki bakarra du, eta hau jaten badut hortza guztiak apurtuko zaizkide? Txirri, improvisatu zerbait, improvisatu! Txirri, ideia bat bururatzen zaizuk ezin baduzu jan, gozoki erraldoi hau, altzapur hori oparitu diezaiokezu, berak gustora hartuko du, oso pozik jarriko da. Zuk uste? Ni gainera ustez asko estimatuko dizula, ziur. Tira. Gustora geratu da. Lagunok, gu ikeragarri gustora egon gara, gaurkoak eman ditu eman beharrekoak, baina datorren astean berriz hementxe izango gaituzuen nahi baldin baduzu, behintzat, bitartean zoriontsu izan. Aio! Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru da txapelduna.